Han, mutil gazte badao. Aupa! Aupa! Kaixo! Egunon. Egunon, bai. Zeboz? Ondo. Ondo? Bai. Bueno, ni miren. Iñaki. Bueno, hemen danok jabata moduz ezagutzen daute. Jabata? Bai. Ta jabata zeba? Bueno, ikusten duzu modu, ni animali artean ibiltzen naz da, eta, bueno... Bai, ala ikusten. Institutuko garaian eta, baten batek esaten zauen, kiratxangatik edo, basurde useinan eukala edo, eta, bueno, txarrera hartu beharrean, basurdearen gauza positiboak pentsatu nituen, da azkenean hori ez, hemeko animalia da, jakintxua, habilitate asko dituena, eta orduan hori da. Hombre. Orduan, arro eraten dute izen hori, eta... Abeitu! Bai. Lehenengo, hainuna ez izatetik, ezta? Zukin dezuna da, basurdeak ditun on guztiak hartu, eta arrotasunakin jabata izena eman. Hori da. Baizu, primeran jabata. Eta zertzabiltzen? Bueno, ni lanean nabil, baina ez dakit, zu janskera horrekin ezara etorri lanera, ezta? Txuriz gainera. Txuriz etorri naiz. Igual, erropa saldatu, lanean azteko edo zer. Ah, ja, ez da, zuzenian lanean jarri nao. Ni hemen begiratzen ez dut inor begure. Gero arte. Bueno, Iñaki, zeitxura? Bueno, nahiko ona. Bakizun, nire lehengo aldiz herritxikin kaka jasotzen ebilin itzala? Bueno, gaur, zabaldu ingo dugu. Kaka zabaldu? Bai, bai. Kaka zabaldu? Bai. Vale. Ui, kaixo! Ostras, zema behi daude? 130 inguru. 130 behien artea sartu behar dut? Bai. Ui! A ver! Hori da, akizu zer dan, Hori lesbiana da. Bueno... Ez, pixkaz? Behian artean, lesbianismoa da, oso ondo. Izenik bandake? Bai, danak. 130 behiek izena danak. Bitu, justo hemen atxean daukaguna, Son Goku. Son Goku? Bai. Eta barrutik ezagutzia dazkat nik gertutik? Bai, nahi bauzu, bai. Saltu. Ui. Hala. A ber, bilotzak. Venga, mugidu, venga. Ui, ama! Ui. Beitu, ama, txirrizta huita ya. Estampida. Estampida indue. Bueno, ya está. Son Goku ikusi deu. Eta bestian izenak? Izena daukie, eta, bueno, batxutan ez dakit ze izen jarrita, kuadrillako nesken izenak, edo arrankudiako nesken izenak. Ai, kuadrillako nesken izenak! Bai. Eta behaiek etorri dia ikustea? Ez. Bataiatzean ez? Ez. Josu, neska... Badakite beren izena daudela hemetik jarrita, da posik daude, baina ikusten etorri ez, inorrez. Ditu, hau adibidez, Bai. Eli. Eli? Zure kuadrillako bat? Arrankudiako neska bat. Arrankudiako neska bat? Ez, laguna. Eta ligiak? Ez. Ligeik ez? Ligeik ez. Aiba. Ean ez dakizu noizko iraungo dagoen lige horrek. Hobeto izenik da. Geroten nazen jendearekin, bai. Claro. Bestela gero mani hartuko. Hori da. Bueno, bani oso jatorra naiz. Benetan esatzen. Baina, miren bat badago. Zen nire ama miren deituten da. Mirentxu? Bueno, mirentxu bat jarrikot. Mirentxu? Urrengorako, mirentxu. Mirentxu. Kestuko jazu? Bai. Zuk etorri, eskuadriakoak modukoa. Ni etorriko naiz bataiatzea, hombre, dudei gabe. Eta esan diaztu, kaka zabaldu imergen nuna, nik hemen nahiko zabalduta ikustet. Bitu ikusten duzu modun, hori beraien oea da. Txoia. Txoia? Bai, koltxoia modukoa. Leku guztitatik dago jarrita, eta gero bere gainetik lona bat. Bale. Eta hori beraien oea da. Koltxoian itauen lo? Gu bezala. Horbe, aka egiten dute. Eta orduan hori garbitu inberda. Gero, ikusten duzun simurra hor, hori gainetik zabaldu. Simurra gainean itaue, lo? Bai. Zesurrorekin egiten duguna da, bigunago egoteko, eta... Eskoen lastidadia simaurrak emateio, ez da? Hori da. Kosotasuna, betxu zen do. Han betxu hemen simaurra dakau, hemen bere kaka. Jo, hori pastelai. Bale, oso ondo. Bueno, lanian jarriko ga, ez da? Hemetik ondo garbitu, holan. Hauza da, kaka lurrea botatzia. Hori da. Gero... Ui, haizu? Hombre, klaro, koltsoia da. Naiz etzango ez dakatelako logureik. Baina, ojo, Gero, hona etorri, hartu, bete pala, ondo, bota. Iñaki! Zabaldu, holan zabaldu. Venga, oizu, hemetik aurrera. Venga, ni hortik aurrera.
hemen kakasko indu, Bai. Eki gora! Siesta bukau da eta hemen kakapila dakazu. Aurretik atera. Eta tozko. Oso ondo, hemen. Ui, Ja, ala, jaikita kaka lehenengo gauza. Honek ia beti egiten dute. Bai, ez da, jaikita lehenengo, komuneko lehenengo pasara kaka. Lan beste berbain beharrean, satxartu eta banatu, venga. Iñaki. Ze gaurko da. Bete, Ondo sartu. Ondo. Betxo ze ondo. Oin ondo banatu, Dana. Pentsatzen nuena baino beto. Hau da, hoteletan eitek zuenian bezala egunero. Berdin, jaikitzeian nian. Gelain, eta etzan da Hemen duenean. hotelean igual baino beto. Abai? Erosotasun batzuk badauz, kortatik. Hemen gauko naiz bizitzen, kontuz. Lekua badeko, Ogoea bebai. Ditu, ikusten duzu? Hori da hoteleko beste zerbitzu bat. Baina hori ez alda kotxiak eta garbitzekoa, o... Apetia garbitzeko da? Ez, raskadore bat da. Nola raska? Ditu zelan multatu jakon berai hor sartzea. Bitu, bizkarra. Bai. Eta zeatik arraskatzeia? Zuri ez jatutu guztetan nolan egitea? Ui, bai, Iñaki nahi hola ite baldin baina zuen mentxegatzen nahi. Claro, horrek berdin. Eta, hainbeste gustatzen baldin mazaio hemen, zeoteia, kolako txanda nola eskatzeue. Arategi jamezela? Barkau. Hemen behi hartian egon da arategi jazatia. Bueno, tranquilo, hau ez nesko behiak diez. Bale, barkau. Barkatu, Hoi nire anaiak esaten duen modun, txiki parkera. Nola? Ikusi nahi duzu? Hola, beste sorpresa bat. Venga, ba. Hala, guazen. Guazen. Ui, Gustavo entzaite, a ber, un pixkat. Ea ikusten duzun. Nik hemen txiki park asko ez dut ikusten. Hau da txiki park! Bai. Baina honek zer daka txiki parka antza, nundaka? Bueno, hori nire anaiari galdetu ez niri. Nola izan adu zure anaiak? Alfonso. Alfonso, gauza bat, zu txiki parke askotan etzea jun. Ni piztina golaz bat, ez dakipa. Baina, bueno, igual ondo pasako deu, Venga, ez? probautuko dugu. Venga, vale. Ui. Venga, Iñaki! Animo, Iñaki, azken agatzen zaizu! Oso ondo, Iñaki! Primeran! Eta guain ningoet, nik demostrazioa. Bai? Bai, eraztunak egin. Eraztunak igual Bai. ditut, ezta? Bai, Nik ordeko ditu. A ver, ja arazoakin hasi gea. Bai. Nik hau ezin ez hartu, Iñaki. A ver, nola hartu behar naz? Zuten Ni hola xena. Ez jatez jaitzik gehiago, zen. Ai, ama! Vale. Holan. Ui. Ai, ama! Venga. Ai, ama, urdai azpiko bat sentitzen naiz. Urdai azpiko paleta bat. Hau hartu behar duzu? Ezin dait. Ai, ama. Bueno, Iñaki garbi dago, gehiago entrenau berdetela. Bai, askoz be gehiago. Asko gehiago. Bai. Ba, beira, etorriko naiz, zurekin entrenatzea, eta nola ez, mirentxu ezagutzea. Perfecto. Vale? Vale. Eskerrik asko, Iñaki. Zuri. Eta eraztunak ezaztu, Egila. Bestela. Matrimonio eskau gaben den, Hala. Venga, ba. Agur.